Daukagun informazioa da, ministeritzak egindako txostena lehenengoa 2018koa, ingurumen ikuspegitik lehenesten duena ezkiokoa, eta bestea Eusko Jaurlaritzaren alegazioen txostena, nun nabarmena adierazten duen ezkio dela inolako zarantzari gabe lehenetsi beharrekoa. Hori da, guk Gipuzkoako Foru Aldundiak erabili duen txostena bere argudioa mahai gainean jartzeko une guztietan. Noiztik erabili du Ezker Abertzaleak txosten tekniko bat, jarrera bat mantentzeko azpiegituren inguruan. Inoiz ez, Leizararen ez zuen egin, eta abiadura handiko trenaren kasuan ere ez, txosten teknikoak etzaizkio inporta Ezker Abertzaleari. Zu zeu izan zeharanean lehendakari gai, eta esan dezunean lehendakari izaten bali mazera, gelditu egingo dezula abiadura handiko trena. Ze txosten teknikotan oinarrituta, hauetan publikoak direna, desde luego ez. Errezagoa dalako kontra jardutea beti, errezagoa dalako beti denaren kontra jardutea, pankartaren atzean jartzea, baina gero momentua izten danean trenera igotzea.